Nafarroko hegaztien jardunaldia antolatu dute 7. urtez Urdazubiko udala, Baztango udala, Navarra Al Natural eta Baztan Bidasoa Turismo erakundeak bertze zenbait laguntzailearekin batera. Irailaren 22an egin dute jardunaldiaren aurkezpena Bertizen. Eta bertan izan dira Santiago Villares, Urdazubiko alkatea Mikel Albizu, Baztan Bidasoa Turismo erakundearen ordezkaria eta Navarra Al Natural erakundeko Juan Goñi. Irailaren 24tik urriaren 2 arte luzatuko dituzte ekitaldian dana, zein baino zein interesgarrigoak. Nafarroko hegaztien 7. jardunaldiak aurkeztera etorri gara. Aurten asteburu honetan, irailak 24-25 eta baita ere gero irailak 29, 30 eta urriak 1 eta 2 ospatuko dira Nafarroan, baina gehien bat gure eskualdean. Irailak 24 eta 25 gure eskualdean ospatuko dira, Belaten, Urdazubin, eta gero irailak 29an Iruñan izango da, irailak 30an ere bai Iruñan, eta gero urriak 1 eta 2 Orgin, Ultzaman, eta baita ere gure eskualdean kasu honetan Bertizen. Gurekin dugu, alde batetik, Santiago Villares, Urdazubiko alkatea, Urdazubiko udalak parte hartzen du aurtengo edizioan, bertan ekitaldi batzuk antolatzen direlako eta baita ere bere laguntza ematen duelako. Juan Goñi, Navarra Al Natural enpresakoa eta hegaztietan editua, eta jardunaldi hauen alma mater edo azkenian nolabait koordinatzaile nagusia. Berak ederki ezagutzen du mundu hau eta berari esker erran behar dugu antolatzen direla jardunaldi hauek. Gero berak azalduko digu zehatzago egitaragua. Hemen Mikel Albizu, Baztan Bidasoa Turismoa elkargoaren ordezkaria, eta baita ere jardunaldi hauetan parte hartzen dugu antolatzaile bezala eta baita ere gure laguntza jardunaldi hauek antolatzeko. Honekin batera ere laguntza ekonomikoa dugu, alde batetik Baztango udaletik eta baita ere Nafarroko gobernuko turismo sailetik. Beste entidade haunitzek ere parte hartzen dute, eta hoien artean dugu bai Nafarroko gobernuko ingurugiro saila, Bertizko naturparkea, Orgiko natur eremua, Iruñako hezkuntza ingurugiro hezkuntza museoa, baita ere Ademar, Asociación para la Defensa del Medio Ambiente Rural, baita ere Asociación Muérdago de Amigos de la Naturaleza, Garrapo zerbitzu ingurugiko zerbitzuak, eta baita ere antolakuntza teknikoan Navarra Natural enpresa eta Birdin Navarra Turismo Departamentoaren bidez. Ikusten duzuenez, jende asko, entitate asko parte hartzen dute proiektu honetan, eta lan handia da, hori dena koordinatzea eta hor Joanek lan handia hartu du. Labur-labur elkargo bezala erran behar dut, hegaztien jardunaldiak importantea direla guretzako, zergatik, pixkat uda da gure betiko kontua, udan turista asko etortzen dira, baina uda pasata gero zer. Eta hemen dugu, poliki-poliki garatu nahi dugun produktu bat, garatu nahi dugun destino bat da, gure eskualdean hegaztien mundua oso aberatsa dela. Eta horrek ere jendia erakartzen aldu. Gainera da, guri gustatzen zaigun, interesatzen zaigun turismo bat, gure ingurua, gure ingurumena baloratzen duena eta gustora etortzen dena. Orduan, hor, gure apostua hor dago, eta beti lagunduko dugu jardunaldi hauetan. Bereziki aurten eskertu nahi dugu gure bi bazkidei, alde batetik Zugarramurdiko Graxiana Terpetxea izlari batzuk ostatuan hartuko dituelako, eta bereziki utxunea, Donamarieko utxunea etxe rurala, zergatik, etxe osoa eskaini du asteburu batian, etxe hau prestatua dago mugikortasun urriko jendearentzat, eta aurtengo edizioan ponente bat, Maria Jose Aguilar hain zuzen, pertsona elbarria da, eta bere etxean egonen da. Eta hortan, utxunea landa etxeak bere etxe osoa eskaini du. Aipamen berezia eta eskertu hemendikan. Eta labur-labur sartuko naiz pixkat egitarauan.
Errandudan bezala, irailak 24an hasiko da, eta gure lehenbiziko zita Belaten dugu. Eta Belaten Lukas, nor da Lukas? Pues, Lukas da gazte bat, el niño naturalista deitzen dutena, eta berarekin Belaten barna ibilalditxo bat eginen dugu. Ibilaldi horretan, hegazti ez gain, baita ere mikologiari buruz, informazioa izanen dugu. Hori izango da, larun batian, irailak 24an, goizeko 10:00 Belaten, eta gutxi-gorabehera 7 kilometroko ibilaldia izango da. Arratsaldeko 5etan Urdazubira eginen dugu saltoa, eta han ja irekiera ekitaldia izango da. Urdazubiko kulturetxean, erakusketa bat antolatua dago, eta han ere bai hitzaldi bat izango dugu el niño naturalista Lukasen eskutik. Eta hori ere izango da Urdazubiko kulturetxean. Igandean, irailak 25an, ibilaldi bat egingo dugu berriz Lukasekin. Eta hortan ibilaldi hori Urdazubin izango da. Hain zuzen, aritz zahar bat bisitatuko dugu, eta irteera Urdazubiko monastegitik izango da. 100 urte duen aritz zahar bisitatuz, txango labur bat eta xume bat egingo dugu Lukasekin. Ja, pasako gara hurrengo astera, irailak 29 eta jauzia egingo dugu Iruñara. Han Gorka Gorospe, Nafarroako hegaztietan aditua, Iruñako ingurugiro museoan hitzaldia emanen du. Porque pajarear mola más que jugar al Pokémon. Hori du, hitzaldia Gorka Gorospek emanen diguna. Eta, irailak 30an, ostiral horretan, Iruñan bertan ere bai, beste hitzaldi bat izango da, kasu honetan, María José Aguilarrekin. Un cambio de concepto de la integración a la inclusión en los espacios naturales. Lehen erranduan bezala, María José Aguilar, elbarria da, eta gure jardunaldietan parte hartuko du. Hegaztietan aditua, eta blog interesgarri bat garatzen ari da, eta beren eskutik izango da irailak 30ko ekitaldia. Urriak bata, larun batian, hor gira etorriko gara. Eta han ere Mari Jose Aguilarrekin ibilalditxo bat eginen dugu Orgiko naturgunean. Arratsaldeko 6etan, aldiz, beste hitzaldi bat izango da berarekin, Mari Jose Aguilarrekin, un cambio de concepto de la integración en los espacios naturales. Eta, arratsaldeko 7etan, Bertizko Jaurregian ere bai, Joaquín Araujokin, lecciones de los nómadas del viento, hitzaldia izango da. Igandean, nakitzeko urriak 2an, jardunaldiak gehien bat Bertizen zentratuko dira. Eta goizeko 10:00 Antonio Pestana eta Juan Goñikin 6 kilometrotako ibilalditxo bat eginen dugu Bertiz naturparkean. Urteera izanen da Bertizko turismo bulegoan. 11:30 ibilaldia lorategi botanikotik izanen da Mari Jose Aguilarren eskutik, eta azkenean arratsaldeko 6etan Bertizko Jaurerrian Antonio Pestana, los nombres de las aves en la cultura popular hitzaldia izanen dugu. Eta, nik azpimarratuko nuke, egitarau bariatua dela denetatik gaztetxoentzat, adituentzat, derentzat, paseo xume bat egin nahi duenarentzat, hitzaldi interesgarri bat entzun nahi duenarentzat izanen dugula zer eginik. Orduan, konbidatu denei, bai gure bisitariei eta bai bereziki baita ere bertakoi. Egunon denei eta mil esker honat etortzeagatik, gauz gutxi dut errateko, Mikelegiak hasik dena kontatu daiko, erran behot, Urdazuiko udalak urte bat gehiago eta parte hartzen du olako jardunaldietan, olako hegaztietan, eta konten gaila, denak naturaleza eta patrimonio eta aferetan eta beti preokupatuaga, beti sartuaga, eta kontenga aurten ere parte hartzea. Gracias a vosotros. Esto puede ser un sueño y deja de ser un sueño cuando gente como vosotros lo apoyáis, ¿no?
Beti bezala data bereziak dira hauek. Aprobetxatzen dugu urriaren 1 eta 2 nazioarteko hegaztien eguna dela. Jardunaldien 7. ediziorako aurkezten dugun programazioa uste dugu duina baina gehiago ere dela. Dagoeneko erreferentzia bilakatu gara estatu mailan. Urtetik urtera izena hartzen ari gara. Hau noski kolaboratzaile eta laguna unitzeri esker. Aurten ere saiatzen gara ahalik eta ekitaldi gehien eskaintzen. Errate baterako, Lukas izena duen Zaragozako gaztetxoa etorriko da. Hegaztien gaiari buruz blog izugarri osatua dauka. Crack bat dela erran daiteke. Eredu bat da egia erran. Gazte honek eskainiko digun hitzaldia haur eta gurasoendako oso interesgarria da. Ohartarazteko natura nola maitatu daiteken gazteetatik. Zaletasuna txikietatik sustatu daitekela. Ez gara ahaztu behar Mari Jose Aguilarretaz. Natura bertze ikuspegi batetik eskainiko digu, hain zuzen ere, gurpil aulki batetik. Bere ikuspegia eskainiko digu, dituen zailtasunak, baina ikuspegi baikorretatik. Berakin bi ibilbide eginen ditugu, orgiko aristitik eta bertizetik. Hemendik animatu nahi ditugu mugikortasun zailtasunak dituztenei ekitaldietan parte hartzera. Aipatu ere berriro etorriko dela Joaquin Araujo, erreferentea estatu mailan. Urte guzti hauetan ez digu utzik egin, eta larun batean hitzaldi bat eskainiko digu. Kordobatik etorriko da Antonio Pestana, eta modu bitxian azalduko digu nola deitzen zitzaien txoriei garai batean. Herri kulturaren hizkera ondasun bada eta honetaz gozatzeko aukera izanen dugu Antoniorekin. Azkenik garrantzitsua da, jardunaldi hauekin jarraitzea garai hauetan, eta ohartarazi behar gara baztan bidasoan daukagun natur baliabideen aberastasuna. Izugarrizko zortea dugu, toki privilegiatuan bizi gara eta horretaz jabetu behar gara. Y bueno, pues en principio a todos, a las casas rurales que han participado, a los restaurantes que van a participar, etcétera, etcétera. De verdad, muchísimas gracias, eskerrik asko denoi, porque sin vosotros no sería, este sueño no sería posible.